Hola, ¿qué hay? ¿Hacemos ya te? Zer da ipadi? Jain, laun batek detuziak aldizkari bat zeukak, revista bakizu. Ez da kolatila da hondikoa, baina herri mailean nola ateatzeko, eta behakin nahi nun gehatu aspaldiz baitetik usi, eta... Gaurko hiu, eta? Arrazo diokak. Nahi lagun honek esan dit, gehatzia posible edan, da, hola gainan do planteatzeko, eta nik ez daki seguru zerta dihuen, baina nik uste, haitutzen joanak indala, eta, ez daki batek kostatuko gauzu ditu, bateatzea ez da. Maiok, belorrondoka, da! Isiltzeko, ETV-ko futbolan resumena emateik, partidu baino luzegoa. Bueno, bale, nahikoa debe, ala, zumailua motxian. Jotzen naiz aurdun egongo, solo. Aurdun? Zein aurdun? Honen, etzakan parritxeko gogaunde, Arratsaldeon, izuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Izuna seinaleak errespetatzeatik? Zentzu zatezue, zer da hau? Ez natu zean, patxi! Gatozen arira, gaur esan duan bezala, Martinez de Irujo izango dugu mintzagai. Mundu osoan, bai Donostian, bai Pekinen, bai New Yorken, daiolak jango dira. Maixo, noiz aurkituko da nik neskalagunen bat? 1000 Europa atze genian. Triste bizi bazea morena, ontza bat txokolate goizian onena. Launage ez tek, konfientza behakin bazekoen, baina, kalien ikusi eta aio bestik ez. Eta, beak eskatu bani bai, esan igual konbeni gara jadala. Pagaderia hon sartzeko zeozerren bilata, hause zekat eskua. Oantxe xilduko aizi. Hola ez tegi xilduko, hola katinguen. Joide, kiatxa, alditza hemen dik, aipan dehai, Azkenian ze, bai o ez? Ze bai ala ez? Joder, goin berriz hasi behar esplikatzen. A ver, Bueno, ez aiok baietz eta kitio, bale? Bin, ondo. Isilik jo nahi txotxolo, oindik ez nahi kasire inda. Utzion, adar lortzean. Kaixo, ongi etorri barre terapia ikastarora. Hemendik gazteago, lasaiago eta maitatzeko gaitasun handiagoarekin aterako zarete. Atxoalen, hemenik gaztio ateako bengatxun. Bai, eta maitatzeko gaitasun kanjokin. Ekstasia igarriko duzue. Azteko, bokalen ariketa egingo dugu. Horretarako badakizue, etzan eta ondokoaren tripagainean jarri burua. Konforme? Venga. Orainik egiten dudana errepikatu beharko duzue. Honen, etzakan parritxeko gogaunde, Eta orain, gehatzen zaizkigun, 3 bokalak bata bestearen altzetik botako ditu. Osondo! Ari zara barre terapiaren espiritua ulertzen. Igarri alduzu nola mugitzen diren batera zure gorputzeko 400 muskulu. Nahi, tripakoa da, gina bakarri motxu zaita. Hoi muskulua da. Tira, orain beste ariketa bat egingo dugu. Hartza denok! Orain, zapiban hartu eta begiak estali, konforme? Antiak jugenduta ez aldo bale jo. Nik ez da ez ikusten, Hobe zapiarekin tapatzea, Oi, ama! Itxuna, Hoxe da kontua. Desinhibizioa landuko dugu orain. Musikaren erritmora gorputza mugitu eta norbait aurkitzen duzuenean, ukitu lasai, norden asmatu arte. Ados? Trial-la-la-la-la-la-la, trial-la-la-la-la-la-la, tira mugi, la-la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la-la. Zeintzea. Ezin da galdetu, lasai ukitu norden asmatzeko. Zeintzea. Maikros! Topau dina batzea bat! Zerbait gogorra zeukan! Ikutxuan kontu honekin! Ez dut antzematen zain zerlaikan! Beno, gaurkoz nahikoa parra egin dugu, ez da? Onurarik igartzen alduzue. Gaztea sentitzen naiz.
Ez da, Maikruz? Nei berriz maitatzeko gaitasuna onditu intzai. Terapia eraginkorra da, Dudipe. Bularra ikutu eta zaplastekoa eman beharrean, irribarre atera zaio atxuari. Bularra ikutu? Honak zainit. Aizan, altu alden hori. Ni kaso, Mai Carmen, ni kaso. Entzuzue? Zer? Baina ostea be, baina zetan da bizorrek. Begoña eta besenarra ikusitu lehen eskailetan ta Ikeako kaja handi batekin zijoa zen. Ikeaku, ordu norrek zozen montaten dabiz. Honek ez dizo orduke, olako gauzak etxen azteko, zutasun esan. Egun osoa lanien emateu eta tartetxo bat biletu inbiar. Alan da bestizo ordu, Fermin. Hortxetakora zapatute domeki. Kutsatxo gora eta ezaxun zozer. Ni? Bai. Ne izti trabaik etxen. Fermin! Hobi izango zu gora ejotzia! Zer? Paria tokatu zaidan aguraso. Osk! Arratsaldeon. Izuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Izuna seinaleak errespetatzeatik. Bai, okerrago ibili behar duzue, seinale guztiak errespetatu dituzue. Iztit ez zen entenditzen. Seguruenik pentsatzen aituko zineten, nik bazekin nola bukatuko dan esketxoi. Ba ez, hemendikan aurrera Guaztemankeko eskez guztien bukaera aukeratu izango zue. Bai, muen kale erara nahi dezuela? Ba eskatu takitxo. Zine beltza erara nahi zuela? Ba eskatu. Bai, eta ba omen dut telefono dei bat. Bai, zintzea? Bai, ni Pablo Helgetatik. Apa, Pablo, Helgetan notzin gau, Bai, eguarritzen da, hain txortan da, bai. Hemen etxien, ez, peletan gare. Kalefazioa martxan aldagazu. Hombre, a tope. Bale, ba. Bueno, eta nola nahi zu bukatzea esketxa? Ara, boitu, nik izatean neuke, guk gaune kafean txokisa espaloian, teatro asko ikusten dut, gu aproposa gala, erabakitzeko lako gauzak. Horretxin nik nahiko neuke hau esketxa akabatzia gure betiko paiasuen moduan. Zela dio horrek paiasuak eruatzen da, erropia plantxa-plantxain eta zela dio honek, ez? Bai, alegia txerri miri eta txerri bitonerara. Hori, eta, bai, jakin alkain. Bai, estalo jane izan, naiz, oso ondo da, tokila, Gintorik eharrak emate joer, bai. Torri, nahi zuen, torri danok, Ba, jungo geha, bai. Etxien eman gotzuen, jaten nahi zuena. Eharki, bueno, ba, iraula, haitxuek, Oído cocina! Arratsaldeon. Izuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Hola, gutxoak! Baboli honek izuna jarri otortolikai! Izuna jarri hortik abestu ingo deu, babolio! Gure izunarekin jolasten gara, gure izuna aurrera, gure izuna atzera, gure izunarekin jolasten gara. Bai, Gabon. Bai, Gabon, zeintzea? Mikel. Eta nundi ditzei guzu? Irunetik. Baina, irungo zehauzotik? Ba, zeatik, Moskutik. Apa, eharki, eta... Txalaba, zeatek eguzuek, Ba, eskerrik asko, saiatzea. Bai. Bueno, eta ze tankerako nahi zuzu? Betxo, ba, nik uste ikusiko nuke el Club de la Comedia eran. Alegia, monologo tankerakoa? Hoixe. Bale ba, to! Arratsaldeon. Izuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Izuna? Zate izuna papel txurian idazte ikustela. Gaur jantzen ditudan galtzerdie bezalakoetan.
gaur galtzerriei buruz itzengo izuet. Galtzerdi zuriei buruz. Bai, ara. Atzo, kaletin indoala galtzerdi zuriekin, neska bat beira jarret esan zidan. Aizu, gaur eskaiola egin atea zeak kalea. Eskerrik asko. Honek izunik ordaindu gabe joango dela uste du. Baina oker dabil. Eskerrik asko eta datorren aste arte. Bai, aber zeintzea? Ara, badaukot kapritxo bat, Angel. Bai, baina zeintzea? Amanda naiz. Amanda. Begira, Beni Gil asko guztetan jat, eta gustora ikusiko neuke akabera horreaz. Bueno, emakumia, hola eskatu ezkeo. Bueno, ingo ez teu ba. Zuretzat, Beni Gil erara. Aio, Amanda. Gusto agatzek ondo emanda, Arratsaldeon. Izuna jarri behar dizuet, seinaleak errespetatzeagatik. Izuna? Kosk! Arpe, txarrak, azuelo. Utzi pakiamo solo preocupauta nauta. Zerdezo. Momentuz beldurra. Tripetan zoze honezina. Tripetan? Zeozere kalte ingo zizun ordun. Ez ba! Zote naiz aurdun egon gamo solo. Aurdun? Eigo aurdun! Zea, ni egon nauk. Ama? Baina, ama, ez altzi zaizun menopausia etorri. Zein? Hone, ez den inorretorri askanego bilabetetan. Inor, ez da hileko zeare. Zein hileko? Entzuzalia, pakitan zemia? Ez, ama. Keba, horrexiatin atxopa preocupauta. Kasotan hobena ginekolona jutea izatea. Kiliko luagana? Ez da pentsaure. Jose Arregi izan ezik. Ez da jaio mundu ontan da ez da bestione. Nei gainian eskua jarriko itan gizone. Bara, atea zaio baine. Barrun damagin, ata izakurra. Aurduna homo solo, aurdun. Oño, kaso hori, arantzadin, earki patuko lueke? Kate. Ez da jarri beine, familian aurka, atxu. Lasai, ama. Aurdun baldin bazaude, ume bat beti izango ongi etorri etxe hontan. Ta aseguratzeko sapuen prueba ingo banu? Bai? Elo, igelan proba. Igualatiamo solo. Bidege amateitue arrautzak purdin peatuta. Oire, ala dago. Atxitxe, ez toizun balorik hartu. Komeniatzut egatzizuk etxi artreti zantzako. Hala, dale. Asialda behiz ezata. Ez, ama norruak zian, zea bolakin seitzeko. Ta begonia sektako birdau, bazen necesidadera auke horrek, Ikean mueble merkik erosteko. Ama, Ikeako muebliak modernua dialako. Modernuk? Da gero urte birako, etxetako ez da bebalixo, behatu gure libresi. 20 urtin da hortxe ez da, keixa arbolia zein jakude hori. Eta hor da, tente. Bai, gogoan dute bainikan, dena takada batian orainu gendun. Eze, plazoka eta, oain bezala. Plazoka? Ondana baten da plazoka. Kotxik, etxik, mueblik dana. Baita pareja ere. Hartu, erabili, eta gero aldatu. Pues claro, txabar, ze bestela ze. Probatu gabe erosi eta bizitza osoako, eta gustatzen ez pasa izutze. Atxitxe, ez toixu balorik hartu.
Burni puzka hori mugitzen, azkeneago beharko lo hartu. Zu, energia positibo moten dabe honek, Bazartxinun erositxuaz. Zu hankaz derrana jaten aizea, baina dudakat, igelan froga hola eken dana. Lasai musolo. Aurdun banao, gauian berdia jarriko naiz. Eta bestela barriz, arrosa. Zu gala esate bazu. Hau ba, pazientzu dia. Galuna pasa. Bueno, ba, ondo loin. Zer dezu, Matia? Antohon bat? Amaz txarra egin dut. Hau beldurra. Berde, xamarra zaude. Zarizu, mosolo. Aurdula. Baina bila bete bakarri damazkizu hiliko eta. Ai, ama! Bat horrela! Bat horrela! Oita presaa gana, ume horrek mundu honta etortzeko. Ufala! Aura zaikua, mosolo. Etzan aurra! Naparroti bera esateuen bezala, inquilino que no paga, a la calle! Ze pasa? Ze izan da hoi! Lasai, enitxonan aurdun! Aiziak ikunan! Esaten izun ama, ez zala zer txarra izango. Ez dutio tankak esan ditzen, hau interno dago. Ama, sustuare, etzan hainbeste hainokoa izan. Bai, aita, gu aurdun zeolakoan da zizango ta aiziak. Ni banekin etzola ordun. Eda hortan zena ez eba. Esango ia gure gade aiatzea izan nien. Ta ama, nun da? Eizea, jondala usted. Ara, bat hor da. Egunon, familia! Matia, zer sartu zea? Senyorituen kotoa? Ke ba, mosolo! Bakizue beko aizia da honian, eizak joteala. Huerta, tierra! É uma festa, você man. Essa.
Eti, kaixo? Hombre, patxifla, zen moz. Hau da, Vale. aldizkariko launa. Baina, eta, ze nahi dek, o... Bueno, guge normalian, zea... Bueno, hori elkarrestatua nahi izan badu, claro. Bestela, beste zerbait egin dezakegu, Karo. Claro. Ez dikez esan da. Jefe, sartu galtzerdi egun duturetik. Guztak pakian. Bueno, nahi deken nahintzak, baina bixi. Programa erdin gatxerek eta. Bai, horitxe, instantanea batzuk ateratak itxo, bale? Venga, jarritzen ez da elkarrekin, mesedez. Hori da, a ber zu, Rubia. Bai? Hori da, hortxe. Euskal dago, bai, kasi. Ondo, makurtu alkain, hori da. Hori, lagun itxurak egin. Hori, oso ondo. Hori. Pilotazaleok! Gabon dizuela, hemen txagaituzue berriz ere ETV kantxan. Eta nola ez, beti bezala, gure adituakin, Josean Tolosa, Gabon. Behon deiala, Xavier. Zertan nahi eiz? Hemen txe, euskitze, euskara euskitze. Itzegin, txok, Gar Martinez Irujo tazitzingo ju, eta ni pentsatzeit, bea bakik, euskaltegin zeuk euskara ikasten, da neiko lanak izango isik ikasten, da gehiago, hiri ulertzen Xavier, da horretik, Juan, itzako dek. Alimo, Juan, beharrezkoa izango duk eta. Alimon? Ze, hoi, bozkako limon izango duko? Produkta etorri alaiz gaur. Bueno, isildu matxik, Xavier. Bai, izan ere, bapo, afaldu diago gaur ere. Bai, gu guarnatzen ez erresa, baino garre, barrun platerka earra eta argume bisa handio, Ba, tripakik. Erki, bueno, katozen harira, gaur esan duan bezala, Martinez de Irujo izango dugu mintzagai. Bai, oidek, Martinez de Irujo, da hauen ikusiko iskiu tanto batzuk, Eta hortako, Xavier, barkatiak. Mesedez, jurretako lankideak. Maketako iskiu. Ikusineko genituzke. Eta nik gehien bat esango nik, ezker gantxo ikearagarri ezekak, Martinez de Irujok, ezker gantxo... Txe bestea? Ikuste bezala ikearagarri, pelota da jartzeik, txapa gainen, eta bilarko jokalari bezala anguro guztik eharki bilatzeizkik, mutil abila duk, bai. Bai. Genio bizikoa gainera. Dudi pare, Xavier. Eta oain guzti maldimaiak, maketakin pixkat esplikatuko ju, Martinez Irujoi aurren nola aurrein, Xavier, ze? Bea, pentsa zaun... Bere arerioentzako komenigarria. Bai, oidek, parejaka gehien bat, Hau pentsatu zau Martinez Irujodek, hau, Katusatzei amentzeo, Xavier. Andorratik, jasita. Bai, pila berrikin, ikiarrizko argitik. Eta, bueno, pentsa zaun pelota hemen dikantzetorrek, Eta orduan Martinez Irujok, hemen beti bezala, ezker gantxoa, hone aldea behaldukoik. Orduan aurrelarik imerdikenadek, hemen aurren jarri, eta leku hau okupatu. Eta geho atzelarie, bazparede, aurrelarie hemen daun bitarten, atzelarik imardik hemen jarri, bazparede, txokoa iten maldi maik, ezker gantxoa ezik beti botatzen, batzutan, txokon ehark usteik. Eta orduan atzelarie jumardik atzetik korrika. Bai, normalien izatea, bai. Pelota, emateko aukera gehi izango iskik. Josean, listua ez? Listua. Ederki. Baita ire, Xavier. Ederki, ikasgai hau entzunda gero, denak apuntatzen ariko zineten, seguruenik etxeetan, Juan Martinez de Irujoren, informazio pikin bat eskaini nahiko nuke. Bai, hor dizkiu aurren kontatuk, euskaldegitik pipar egiten du askotan. Bakik, askotan euskaldegia jumar launekin jutek, porai, a tomar unas cañejas esatek bezala. Iruñalde hortan. Bai, Pipaki batzuk janez, eta cortezas de cerdo, eta hola jazizki. Bai, oidek, eta kaine batzuk hartu, eta orduan piparritek, eta piparrin da ezik titulua ateako, behar da bezala. Dukesa de Albakin ez du zerikusirik, Martinez de Irujo? Jende asko esan duik, Dukesa Alba zertako atatzek hemen, bakizu, Dukesa Alba de Martinez de Irujo dek, Juanek eta Dukesa de Albak etzekeak ez ikusik, famili etzekeak ezer. Ederki. Eta, urrengo informazioa, piercingak gustatzen zaizkio? Bai, ikuste jumezela, belarritako zeskak hemen, eta... Oain oso modantzeo, Xavier, belarritako geozinikutan jartzizki, gaztek, pezoitan, da geho beste zat... Titipuntatan, alegia. Titipuntatan, da beste oitan, jartzizki, eta... Beste oitan? Beste oitan, Beste oitan. Bai. Earki. Eskerrik asko, Josean Tolosa. Iri, Xavier. Eta earki gatxik enpresak, ze etorkizun du? Bueno, ni pentsatzeit aurragoa txik, Xavier, guain dela gutxi pelukeri neon itxoan, eta sorpresa hartu nian, ze guain arte generalen beti hola eta pronto eta hola gurrebista zikin egin letzen, eta itxoan, baina aurreko asten atxiki zeban da neoan arten, postu initxoan,
Han, hola izolan nahien da reportajek eta ikusi, eta ordu erdi honi txan gutxi hori etxoiten da oso gustoa, Xabier. Emakumezkoak ere, ari begira. Bai, hori garrantzitsua du, pilota mundurako. Dudi pare, emakumeek guain gustoa ikusteie pelota, bakik informazio geixo zekeak, eta horregatik, aste honetan, bigarren zenbakia, bigarren atala atea dio, atxikin. Atxikiren bigarren alea kalean da dagoeneko, ikusentzuleok. Eta ni pentsatzen aste honetan, dana salduko juk, bat behar de, zegatuko saldu gabe. Dirua erruz, irabaziko diau. Dudi pare, Xabier. Eta Xabier barkatu jak ez diak guztien nitzeiten. Bai. Aste honetan portadan diu oinat bengoetxea. Muskulitos eta Moreno urte guzti nola, guain bakizu, oinat bengoetxea. Gimnasion da asko ibiltzen dek, bueno, asko ez dek, asko, baino lau bost bat kilo irabazizkik eta gorputz politia hartzen nahi potentzia hundiko gorputze. Deklarazioak, oinatz bengoetxea urte guztian sasoiko eta Moreno egon zaitezke. Oidek, eta beha gimnasion bere argazki batzuk, eta saunan, eta holako reportaje politiezek hau, Gero beste informazioa, Arretxeren deklarazioak. Bai, ez daukat pelota usteko gogorik. Ni eta izen bat dute iskiken, Arretxek, 46 bat ola izango isik, eta oendik frontisekin horra idek pelotan, alustizakin batea. Luzaideko atzelaria. Oidek, eta ni pentsatzek da Arretxe dauneko, garaie pelota utzi eta etzegit negozio matiki o zeo zeiteko, Patxananen bat, o Euskalo? Oidek, luzaiden etzegit, zeon goken tripakik, o... Oidek. Eta baita atzerritar batena baita ere, pilota mundukoa Medinak esandakoa, kanpotar guztiak ezkara, txarrak. Bai, bakik guain mexikanok eta fama txarrartu, latinkin da, olako, kuadrilla eroikin, eta honek esatik emezera, kanpotar guztiak ez zemoen dituk txarrak. Etzekit, Xabier. Jakin badakigu, pelotan. Andele uazeman zalea dala. Bai, eta pelotan, beha ez de persona txarra, baino pelotan oendik, ni pentsatzei pixkat falta zaiola, Ederki Jose Antolosa, eskerrik asko. Iri, Xabier. Ikusentzule, datorren astean berriz ere, hemen izango dituzue. Izan utxa. Egon guatxik. Andele guazeman, andele guazeman. Irala, urren abaiezka esan horretik sartuiak altzerdia guan. Bai, motet, informasaia txingurritzen nahi zaizkiak ja. Nik erretratu esan dezuenio, flash eta kitu izango zela pentsatu ez? Bakizue, herri aldizkaritakoak presupuesto txikito izategu eta diru gutxi kamera digitala egozteko. Nahi pazientzia bukatzen nahi zeidak, artista, zenbateako? Lasai, ez da perfecto geratu beharrik. Hau, pare bat ordutan listo hongo da. Ze? Adi, muntxutakoan akatu ingo haut. Noiz hartuen behar du horrela? Koma kasuak horrelakoak izaten dira. 20 urte eman ditzaki horrela, orantxe bertan esnatu. Pazientzia. Pazientzia? Baina ber, zuzte ustezu, realeko sozioak giala ala? Jainkoak bakarrik esna dezake, edo berarekin eraman. Baina zaude isili zein da apaiz hau? Hau doran estezio. Koma kasu asko aztertu ditu, jainkoaren interbentzio bide salbatu diren ikusteko. Eliza muturra sartu biharreleko guztitan. Hora pronobiz? Nik ezin horrela jarraitu ezin den hausi horrela ikusi. Bai berua, ez da aldaurik hemen. Donan estezio kemango dizura. Zuzen beste reverentzi baso bat urreateko. Pixa. Patxi! Gauzi! La puta de aro! Ondo itxeiteko! Pixa. Pixa. Ai, ilusioa agurtan esango! Tunela igaro, argitxo ikusiu! Hau da pixalia. Komunan ondo. Zer da? Zentzu zatezuek? Zer da hau? Ez natu zea, Patxi! Kendu beson azkar, joi! Izen naiz! Ni naiz, Patxi, bekailua, trokolaz! Ez hau peina ikusi! Nuna! Patxi,
Ni ezautzen azu, bai. Zure ametxitako agurtzan, Zune ametsa? Ze arraio? Argi eta garbi, amnesia kasu baten aurrean gaude. Amnesia ez? Pixalia, kristona! Dios, Patxi! Aurki, ETB baten... Starring Pablo Neruda. Topi starring Miel Chuleta Mendia. Past starring Iñigo Ideiakez. Also starring Shavin Williams. Chuleta zeinena da. Nirea dago, kapitain, nire kapitain. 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 Ze kalte egin duten pelikula alu hoiek. Denak suspens. Aurki, ETB baten, Otsaileko esamina. Patxi! Amnesia honek asko iraungo aldu. Hume, ez dakiz ere esan. Nezu zertzea, meiku edo babua. Euzein gauza galituta ere ez dakizu ezer. Hortzara mesedez. Lehengo gauzekin akordatzeko. Lehen maite zituen gauza gora hasi behar dizkiozue. Ze hostia biegi? Taller mekaniko kazu, Patxi. Trokola... Juntakulata... Ta... Ze kiatxa kakabua, zea nik ez ze peine, taller mekaniko geugi. Utzi nahi, trokolas. Autopatxi? Autopatxi? Trokolas. Pan, paraba, pan, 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 para, pan. Neska, ze txikitan zulo mote eroiotza, no? Alperri da, amnesia ez da nola nahi desagertzen. Prozesu komplikatua da. Denbora desente egon daiteke horrela, Zeran ez nature ba, azindakuk etorriako zala. Hau ez da broma, senyora? Senyorita importiz batzu, Patxi, amnesiko gehatukoa? Normala, han eukan odol guzti, derrepente bururaltza bako. Airea, funtzionaren humore festivala. Guazen hemen ditrokolas. Ara, betiko Patxi data! Patxi, zendatu altaizu burua? Komuna onda, pixane, atxak. Ez hortik ez hori ez da komuna hori raioz egin zen kuartua da. Gosh! Apa, semana edo pixkat. Oke izango, txuk. Zuek eta jola jatea etorriatzateo. Hemen gukitzeite du, beraz, arreta jarri. Tontoran egin duzu denpora buska batean, zure bizitza aldatzera etorri gara. Ze? Zure lorpena, daiola alegitea. Herri sistrin bateko, otarteko koipetsua. 21. mendeko jaki bihurtuko du. Mundu osoan, bai Donostian, bai Pekinen, bai New Yorken, daiolak jango dira. ¿Qué se pensaron estos boludos? Zure bizileku baimena? Mira, yo me voy para adentro que tengo mucho laboro. Baina horretarako gurekin lan egin beharko duzu. Nahi ez paet? Taberna hau erosiko dugu, etxea bota, eta kale gorrian geratuko zara. Nahi ez paet, arroputza. Lasai. Ta bai ez esate baet? Europako gizonik aberatzena egingo zaitu. Zuek ez zuen parti izango zuen, Ba, lasai, gu lehendik ere oso aberatxak gea. Gure bizipoza negozioa da. Eta hemen negozio mundiala dao.
Eso sonó macanudo, loco. Begira, tiro bakarrarekin bitxori. Hon hemen gure kanpainaren aurpegia. Ni? Gure txilborrai begira bizi ez gehala erakusteko, ona hemen demostrazioa. Botazanke aliatutako azken keja. Bergarako Pakito, Botazank. Nik keja bat hartzen nahi dut. Bale, a ber, hemen mekanikoen imagina ziro desbirtotzen zabizte gero, patxi trokolas horrekin, jole. Ta gu mekaniko gauri baino edukazio gehiago gauku, Gauri, eta beste horrei eskribetzen da benei, honei zer izaten die, guionistei. Horrek, etxeko, patxi normal bat, favorez. Esta. Bueno, antxu deu zure eskakizuna. Bueno, alkain, patxikin motz gaitzuk mundu isladatzeko, Txot! Animo, guztiak! Txot! Onztu, basu egin. Opa! Maixu, noiz aurkituko da nik neskalagunen bat? 1000 euro patze genien. Motel, benetan krudela, ez da bai, nitxuz ja? Barkazak, 1000 euro ez, 50 euro txuk. Ni baino itxusigo dianak bazekak ba neskalaguna. Sautira magina neska etortzen juk, esan jo zeuze baten bati? Arrazoi, Baino lan ordutik kanpoa, Netzako lanadek, ba? Netzako bizi juek, eta bizi juekakik, lan ordutik kanpo. Txot! Arri basua. Sagardu hartzea bezain erraza balitz, neskatan egitea. Antza badik, bitan zirila sartze kontua degoi. Benetan lizuna aiz, Maixu? Ni lizuna ez, ni Humphrey Bogart bezala, tipo gorra, no, gorra. Humphrey Bogart bezala etzekit, baina sopako ogila ematek. Opaladeniko flauta. Txotx? Bai, favorez. Eskerrik asko. Bihar goizen jungo nintzak, ez zurekin gustora salda pixkatartzea. Ez. Bat eta huts. Apa, salda pixka nahizu? Ba, bai. Txotx! Ui. Esto, zea... Salda pixkat hartuko nuke, zurekin guztua olako izian, txoxa muturrakin da. Ez da erotzuta ere. Azkenian Maixu bak, arrazoi izango du. Zemuz, kontrapasa. Kontrapasa, aldeia isili motel, bi uso pasaizkit eta goiti honditu motel. Ike izan itxeko, kotua patu berko, kotua, bestela jaidakak. Hartu azua. Lurbe. Ekabezo jatzaga peperri galtzen zardu hor. Inoxidable erik... Ez zeok, inoxidable, Joseoakin. Askotan esan dit. Kai, maja, pratu nalden, inoxidablea. Ez ba, nahi eguete burrezkotik. Zapor eta freskotasun sanoa dakaba. Zapor eta freskotasuna? Haure, sidrera katedratik, zea? Harri. Ze, Maixu, gaur usotan? Nei usok lehioa etortzezkiak, zea? Kai, maja, pratu nalden, inoxidablea. Txo, ditxerrek esek ez esan, Ze, Maixu, garri usua kakain aldi budi bera. Kosk! Gaur atzo baino gehiago, baino bihar baino gutxiago. Ai. Zertera zure nobioi, Ez da nobioa. Inmobiliarako prezioen katalogoa da. Kosk. Ama, utziozu pakian guztua da, ota. Ama txura balako isi muebli montaten. Pixar goxin begonia izango zat erakusteko. Ara, kotila zeagio, Ene! Tomatila garola pikunde! Ene! Banu! Idu, Zu izan altzea! Ki asko! Bo, txabal, da nintzen egin deto hain. Hain? Puskarra berriz ere? Baina, atxa, hoi ez da puskarra.
Dios! Goiko begoñari erori saioikiako muilia gania panuan launtzea. Osatxe, tranquil, nik ezautzen do begoña eta hola goxe diarrak etxetu zare txarkute izan ber. Jamoi gazisei pintzetzen ata goitu. Idurre, jaso xuzen atxitxan pelotak. Bizkaiko herri txiki baten nengoela kanta zahar bat entzun nuen. Eta kanta zahar unek inspirauta egin nuen jarraian abesteko dizuetan kantua. Disko honetan bada abesti bat asko maite dudana Bar Puerto deiturikoa. Kantoan ez hasi berde! Ze abestu behar nuen? Txatxamatxariñatxu! Txatxamatxa. Ondo. Txatxamatxariñatxu jaio zen urtian, remolatxa jarrizunatxak baratzian. Txatxamatxariñatxu jaio zen urtian, remolatxa jarrizunatxak baratzian. Triste bizi bazea morena, ontza bat txokolate goizian onena. Triste bizi bazea morena, ontza bat txokolate goizian onena. Kanta honen letra asmatu nuenean, hobenun geratu banintz logian. Kanta honen letra asmatu nuenean, hobenun geratu banintz logian. Triste bizi bazea morena, ontza bat txokolate goizian onena. Triste bizi bazea morena, ontza bat txokolate goizian onena. Txatxamatxariñatxu zeletxe otedan, pagadijun beharko edek ikustea dizionatioan. Pagadijun adi favorez saiotuan, ta jola jakingo deuze oste jadan. Haze sanidadea duen pagadik. Pagadik, hiru mokordok ez dituk tubertik pasako. Artista, asko faltatzaiko programa dagoeneko bukatzen, nahi zaiguk, Listo. Baina nik bat baino gehiago egiteko asmoan euken. Gero arraskiekin bezala, honen aukeratzeko. Zea, eta bihar artean guaituk hemen. Hainere, ekarri sostat. Zea, gatzik gabe gatzen egin hau da. Zea, eman jok buelta a favores, eta ber zeateekin. Bai. Hemen? Nik ez dit artez ezen deitzen baino, hoi astrakoa, Bai, alaxe data, zuen espiritu islatzen saiatu naiz. Betu, hemen, gorrigune hauek. Horre zuen humoria dirazten dute. Eta hor behian eindean mantxa beltzoitz, Begin ateako zain ubeldu ba, oze, mekauen... Bueno, lasai, alkainda kompainia. Aldizkarien agertzen denean abixatuko dizuet. Aio! Pagadizabal! Urrungo aste arte eta berriz egongo gea zuekin, eta, aldan guztiek oskein, guazeman! Gure izuna aurrera. Zertera zure nobioi ez? Artzazu eta ja. Inmobiliako prezioen katalogoa da? Dudan kasterrena jaten aizea baino, duda. Lasai mozu. Eta jatia.
Adiós. Adiós, apu! Tipo gorra, no? Gorra. Hanfriko garretzekit, baina sopako ogila. Eo paraniko. Hostia,